A ber, ze antzerkia egingo duzue? Edurne zurirena. Edurne zuri, eta zergaitik aukeratu duzue hori? Oso polita delako. Ah, bale. Narratzailea eta oso gina. Eta zu Irati? Arratzailea. Ah, eta zu Hartze? Ipotxa. Ipotza ere. Eta zu? Erreine gaiztoa. Ah, gaiztoa zara benetan? Ez. Bihurria, bez. Eta zu? Erregina ona. Ah, eta Elaia? Narratzailea. Narratzaileak. Eta? Nik erregea eta narratzailea. Ah, zu? Batean, gaztelu eder batean, eder eta erregina bizi ziren, alaba bat zuten, edurra bezala zuria zen, edurne zuri ditu zuten. Zulo, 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 zo, zizaretu, zulo, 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 zo, zizaretu, zagarra janez gero zer janga bonatu. Zagarra janekero zer janga honatu. Baina, egun batean, erregina ona izen eta errega egar asko egin zuen. Denbora pasa zen, eta erregea beste emakume batekin ezkondu zen. Nik erregina berria naiz, erregearekin ezkondu naiz. Erregina berria oso gaiztoa zen, izpilu magikoa zuen eta egunero galdetzen zion. Izpiutxo, esain da, nor da emakumeri politena? Zu, zara politena, erregina. Urteak joan eta urteak etorri, edurne zuri neska eder bat bihurtu zen eta erregina enbidia zion. Batean, erregina izpiluari galdetu zion. Izpiutxo, esain da, nor da emakumeri politena? Orain, edurne zuri da politena. Edurne zuri hilda dago, hilko du, eta nik izango naiz politena. Erregina oso zen segun, eta boroiari esan zion. Menantzio! Edurne zuri hartu eta bazora eraman. Da hil ezazu.
oso gaiztoa da. Eta hil egin nahi zaitu, joan zaitez. Zer egingo dut, ez daukat etxerik. Edurne zuri bakarrik gelditu zen basoan. Ibiltzen eta ibiltzen etxe txiki bat ikusi zuen. Zazpipotzen etxea zen. Zazpipotzak oso ziren. Haiekin gelditzeko izan zen. Edurne zuri naiz galduta nabil. Kateua egeriak joari berira kaiatu zion. Izpiutxo, ezain da, nor da emakumeri politena? Edurne zuri da politena. Edurne zuri hilda dago. Ez, zazpipotzen etxean bizi da. Ni neu hil egingo dut. Erreginak zagai bat pozortu zuen eta emakume zara pozoraturik eta bazuela joan zen. Nor da? Neskatxo polita, egarri nahi zura mango aldidazu mesedez. Tori. Gerrik asko. Tori zaharra oso gozoa da. Eskerrik asko. Ja, orain ni naiz politena.
batean eskondu ziren, jai bat prestatu zuten, eta denok pozik dantzatu zuten.